www.lizarrakotxa.info. Pasan urtean izandako arrakastan martxoak sortzen hemen Lizarran ikusi genuen beharra sortutako sarea indartzeko eta horregaitik emakume ikaslez, pentsionistez, udorkinez, boierez, langile ordaindu zein ez ordaindu ez eta beste askoz osatutako sare bat sortu dugu aurten lanean jarraitzeko eta besterik gabe aurten ere bost ardatzetan oinarrituko greba feminista ditu dugu, zaintzak, ikasleak, pentsionistak eta enplegua eta kontsumo greba eta hemen Lizarran hauek dira martxoaren 8ra kontrolatu ditugun ekintzak. Goizeko marterritan bizikleta martxa bat egongo da, Santiago enparantzan hasiko dena. Gero 11:30 ikasleen zutabea aterako da Lizarraldea BHI-tik. Eta landaremuko emakumeen zutabea aterako da Santiago enparantzatik. Gero 12:00 koroatze plazan manifestazioa hasiko da. Ordu batak eta erditan, Ezugarra gaztetxean pintxopotea izango dugu, eta gero ordu bitarditan emakume hon bazkaria autogestionatua emango da Lizarra frontoian. Arratsaldean 6:30 kalejira bat izango dugu Lizarra frontoitik. Foruen enparantzan amaituko duena 7:00 ekitaldi nagusiarekin. Baita ere egunean zehar bi zaintzagunak izango ditugu eta ekintza ezberdinak egingo dira Lizarra osotik eta besoko moreak banatuko dira.